Domino efektuak eraginda, isa sare sozialeko erabiltzaileek exodo erraldoi bat hasi dute. Plazan geroz eta jende gutxiago dago dantzan. Eta Blue Sky edo Mastodon bezalako aplikazioak ari dira erabiltzaileak zakuka biltzen. The Guardian eta La Vanguardia edabidek isa erabiltzari utzi diote, eta horren ordez Blue Sky erabiltzen hasi dira. Elon Muskek Twitter 45 bilioiren truke erosi zuenean hasi zen dena. Bazirudien plataforma pikutara bideliko zuela, eta halaxe gertatzen ari da. Lehenik langileen 80% kaleratu zuen. Tartean edukien moderazioaz eta edizioaz arduratzen zen lantaldea. Ustezko adierazpen askatasunaren izenean, algoritmo aldatu eta ultraeskuinaren bozgorailu bihurtu du sare soziala munduko pertsona aberatsenak. Iragarleak galdu eta galdu, polemikaz polemika, isaren merkatu balioa, erosketa prezioa baino askoz ere baxuagoa dela diote adituek. Gainera, erabiltzaileengan eragin zuzena izan du. Izan ere, bere entzio jarioa gorrotoz betetzen ikusi dute harrezkero. Bideo violentoak, mezu irengarriak, LGTBI kolektiboaren aurkako mezuak eta buloak nonahi. For you, zuretzako, izeneko horma sortu zuen. Eta bertan pilatzen joan da galbaerik gabeko kakazarra. Baita buloak eta desinformazioa ere. Valentziako dana gertatu ostean ere, nabarmenak izan dira sare sozialak sakabanatu eta edatu dituen gezurrak. Eta Amerikako Estatu Batuetako hauteskundetarako isaren algoritmoa aldatu egin zuten, Trumpen aldeko mezuak zabaltzeko. Izan ere,